katedretan lizentziatua. Diseinu grafiko eta multimediako zikloaren irakaslea izateaz gain, DBH-ko plastikako irakaslea ere banaiz. Gaur gure diseinuko zikloak zertan datzan esplikatzeko nau hemen. Hasteko, bi urtetan banatzen den goi mailako ziklo bat dela esango dizuet. Lehenengo urtean, paperan egiten dien diseinu grafikoko lanei zuzenduta dago. Adibidez, oinarrizko aplikazioak ezagutuko ditugu. Adobe Illustrator, ilustrazioak egiteko, Adobe Photoshop, argazkiak editatzeko, eta Adobe InDesign aurreko biak gehi testua maketatzeko. Bigarren urtean berriz, multimediako produktuak lantzen ditugu. Hau da, pantailan egin daitezken produktu grafikoak. Animazioak, bideoak, webguneak. Hortaz gain, orain dela 4 urte, eta zi metodologiarekin lan egiten dugu. Zer esan nahi du eta zi? Etekin handiko zikloak esan nahi du. Hau da, taldeka eta erronkaka lan egitea. Eta zer da erronka bat? Irakasleek proposatzen ditugun zenbait arazo grafikori talde lanean ahalik eta konponbiderik hoberena ematea da. Eta hori nola lortzen da? Zuen kreatibitatea ahalik eta gehien lantzen erakusten dizuegu. Tresna bai plastiko eta bai teknikoa modu egokian erabiliz. Aurreko urtetako ikasleek lanak ikustera gonbidatu eta animatzen zaituztet. Artekatu.com webgunean sartu eta ikasleen txokoan bisitatu. Hor izango dituzue gure lanak ikusgai. Espero dut gure proiektua gustatu izana. Laizter arte eta aio!